Egunon, gaurkoan Leireko monastegira hurbildu gara. Hemendik Arangoiti mendia igoko dugu, 1355 metro dituena. Leireko monastegia eta Arangoiti mendia Nafarroako ekialdean kokatzen dira, zehazki Irati eta Eska ibaien artean. Bidean barna eta baita tontorretik Jesako urtegia ikusteko aukera izango dugu. Guztira, 8,5 kilometro aterako zaizkigu, 650 metroko desnibel positiboarekin. Joan etorria ibilbidea berdina izango da. Beraz, hemendik monastegitik hasiko dugu gure ibilbidea. Bagoaz! Arangoiti Nafarroako ekialdean dagoen mendia da. 1355 metroko garaiera duena. Gure ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen Leireko monastegian parkina daukazue. Hemen kotxea utzi dezakezue eta ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen ondoan panelak izango dituzue edozein informazio eskuratzeko. Hemendik ezin dugu bakarrik Arangoiti mendia igo. Eskalar mendia ere igo dezakegu. Eta ez hori bakarrik, Artzai pausua ere pasa dezakegu. Hemendik G R-a pasatzen baita. Bestetik, ikusten duzuen bezala, gaur lainotuta dago. Beraz, guk gure motxilan xira sartu dugu, ura ere bai, zeo zer jateko, eta bagoaz gure ibilbidearekin hastera. Leireko mendilerroan kokatzen dugu, Irati eta Eska ibaien artean, magalean Leireko monastegia duelarik. Handik gertu, Ledea herrian erromatarren aztarna garrantzitsuak aurkitu dira. Beno, lagunok, hasi dugu gure ibilbidea eta metro batzuk egin ditugu G R-an barna. Orain, bidegurutze txiki batera heldu gara. Hemendik ezkerreko bidea hartuko dugu. Zehazki, hemen ito hauek, hemen ondoan, erakutsiko dizkizuenak jarraitzen. Bai? Hemen eskuineko bidetik Kastelar mendira joango gara. Baina gure helburua gaur Arangoiti da. Arangoiti mendira igotzeko, Leireko monastegia aukeratu dugu abiapuntu bezala. Baina Ilunberritik, Biguezaletik edo Usun herrietatik ere igotzeko aukera dago. Gure ibilbideak guztira 8,5 kilometro izango ditu, 600 metroko desnibel positiboa eginez. Erronkariko abelbide erreala pasatzen den puntu beretik hasiko dugu gure ibilbidea. Kastelar mendia alde batera utziz eta lepotik ezkerreko bidea hartuz. Arangoiti mendian dagoen antena handietara helduz. Bueno, kaixo berriz ere. Gaur etorri gara Arangoitiko mendi ingurunera. Gure nahia izango da zuenganatzea hemen Arangoitiren mendiko ingurunearen pixkat natura eta landaredia. Gaur egun eguzkitsua daukagu, baina nahiko haizetsua. Hemen Arangoitin, askotan ezaugarri nagusia hori da, haizea. Bai, iparraldetik, bai hegoaldetik. Hemen, han, nere atzekaldean, Leireko mendizterra, eta leku polita da agian, bada, Nafarroaren iparraldean, euria iragartzen dutenean, hementxe, zerra honek, Leireko zerrak, azkenean pixkat, zatitu egiten du pixkat, Nafarroa, eta agian iparraldean, eguraldi goibela edo euritsua izan dezakegu, aldiz hemen, nahiz eta haizea egon, askotan eguzkitsua dago eta pasioa eta naturaz disfrutatzeko aukera paregabea izan dezakegu. Esan bezala, ongi etorriak eta goazen! Arangoiti mendian, igo daiteke, bai, Irunberriko bidesketatik edota, Zangotzaren eremu eremuko bidexketatik. Gaur aukeratu dugu Leireko santutegitik hastea, eta hemendik, pixkat, hegoaldetik iparralderuntz egingo dugu bidea. Hortxe, ene atzean ikusten da pixkat, zenolako harri puskak ikus ditzakegun hemen Leireko mendizterran. Hementxe, eremu hontan eta pixkat hurbiltzen ari garenean, apurka-apurka, harri horietara, hurbilduz joango gara, eta gainetikan hasiko dira pasatzen hemen, antzeman daitezken, zenbait hegazti ezberdin. Hemendikan ugatza ikusteko aukera eta batez ere, saiarreak eta sai zuriak, udaberri eta uda partean. Leku aproposa da, bai bistarengatik, bai, naturaz disfrutatzeko aukera ematen duen, paisaia apurka-apurka, metroak igoz, gero dominatu egiten da pixkat, bailara guztia. Jarraituko dugu, bidearekin eta ea zortea dugun, topatzen garen landaridea eta animaliekin. Askotan esaten dugu, eta hala da, landareek behar dutela, argia, eguzkiaren argia eta energia, bere gai organikoak, funtzionatzen martxan jartzeko, ez? Badaude espezie batzuk non, itzalpean, garatzen diren. Hauxe izango litzateke bat. Hemen, eta Nafarroaren, pixkat, zuhaitzen pean, hazten den landarea da, rusko edo rosko izenearekin ezagutzen dugu, eta, babesturiko landarea da. Askotan, gure amonen jarroietan ikusita izan da, baina jakin dezagun, babestuta dela eta ezin dugula hartu. Askotan, ezaugarria izango litzateke, holako, bolatxo gorriztak izaten dituela edo gorri-gorriak, eta, hori izango litzateke bere ezaugarri nagusia, haren forma, haren punta, hostoaren punta, gogorra da, arantzaren itxurakoa, ze mina egiten du, eta, bere ukimena ere berezia da. Bai, beti esan bezala, itzalpean hazten, dire, eta askotan, ugaltzen dira hemen azpitikan. Ez da zaila, ale bat, baino gehiago, elkarrekin ikustea. Enara eta Gabi gure kideak Arangoiti mendian eta Ezako inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan Eza herrira hurbildu gara. Eza Zangotzako merindadean aurkitzen den herri bat da, Leire mendilerroaren magaletan zehazki. Ezak 150 biztanle inguru ditu neguan zehar, baina udan biztanleria nabarmenki hazten da oporrak direla eta. Goazen herria ikustera. Eza Pirinioen aurrean aurkitzen den herri bat da. Hainbat gauzek egiten dute ospetsu herria. Esaterako Ezako urtegia eta Leireko San Salbatore monasterioa. Azken hau Nafarroako gune turistiko handienetariko bat da. Gaurkoan Fernando Trebolekin gaude, Esako biztanlea da eta hona etorri zen duela 20 urte baino gehiago, eta Fernando Zangotzan irakaslea da. Egun on, Fernando, zer moduz? Ondo, eta zuek? Ondo, bueno, konta iguzu, non gaude gaur? Bueno, ba, hemen Yesa ezaguna da izenez, Esa herrian zaudete, eta txoko hau berritu zen orain dela 21 urte, eta da askaldegi bat merendero izenez ezagutzen duguna, eta hemen pues, justu herriaren erdialdean gaude eta Xabierreko errepidearen parean, Xabierrerako bidean, bai. Beno, lagunok, poliki-poliki bagoaz goraka. Ikusten duzuen bezala, ibilbidean zehar horrelako behatoki txikiak ikusiko dituzue. Eta hemendik ikuspegiak eta parajeak ikaragarrizkoak. Hemen Yesako urtegia. Gu jarraituko dugu. Ibilbide motza bada ere, Leireko mendilerroaz gozatzeko aukera paregabea da. Aupa lagunok, poliki-poliki bagoaz gorako bidean. Bidean barna horrelako marka gorriak aurkituko dituzue, bai zuhaitzetan edo harrietan. Hemendik metro batzuetara gaude Arangoitiko lepora iristeko. Jarraituko dugu. Beno, lagunok, 2 kilometroren ostean Arangoitiko lepora heldu gara. Hemen gure bidea ezkerretik jarraituko du. Jakin ezazu hemen lepo honetara ere Biguezaletik, hau Zaraitzuko ibaietik ere igo daitekela. Besterik gabe, gure bidearekin jarraituko dugu. Beno, lagunak, tontorretik metro batzuetara argi eta garbi ikus dezakezu Arbaiuneko arroila dena. Ikaragarri handia eta oso oso sakona dena. Polita benetan, Usunetik ikus daiteke oso ondo. Bertan bainatzeko toki bat badago eta. Tontorretik Yesako urtegia, izaga edo Pirinioetaz disfrutatzeko ateraldi bikaina. Beno, lagunok, iritsi gara gure tontorrera, Arangoiti mendira, 1355 metro dituena. Hemen ikusten dugu Leire mendilerro osoa, eta bere mendiko magalean, hor, Leireko monastegia, gure hasiera puntua. Orain atzetik lainoa sartzen ari zaigu, baina hemendik argi eta garbi ikusten dugu Yesako urtegia. Orain, poliki-poliki eta oso azkar gainera lainoa sartzen ari da, baina hor Xabier gaztelua egongo lirateke, egongo zen, bai? Beno, orain deskantu txiki bat egingo dugu, zeo zer jan eta ahalik eta azkarren behera joango gara. Bueno, udaberriaren bukaeran eta udararen hasieran, fijatzen bagara, seguruenik, iaia, Nafarroako edozein larretan, entsalada bat edo plater bat, sukaldatzeko, aukera izaten dugu, pixkat inguruari begira, ez. Hementxe adibidez, gure sukaldetan, oso erabilia den barazki bat aurki dezakegu, eta zein ote da, lore hauetan, fijatu beharra dago, eta hauxe da, baratxuri basatiaren lorea. Hau izango litzateke, naturan aurki dezakegun, lorea, landarea, eta, gero guk gure baratzetan, pixka garatu duguna, pixka bat holako bola, edo hazi edo fruitu handiagoak lor dezagun, ez? Fijatzen bagara, orain, baratxuriaren loreak beti badituzte biztanle berezi batzuk. Adibidez hementxe dago intsektu bat polenaren bila edo purgoien bila. Eta ez da zaila ikustea, adibidez orain, loretzen direnean, zenbait tximeleta eta gure soroetan edo gure ederretan fijatzen bagara, baratxurien loreetan, xe, kolore more argi honetan, intsektu espezie ugari ikusteko aukera izango dugu eta pixkat gure platerrak goxoagoak izateko, izango genuke hau, landare berezi hau, eskuragai. Astiro, igotzen goaz, eta begi bistaz ikus dezakegu adibidez, hor atzekaldean ditugun basoak, izango liratekeela, batez ere pinudiak eta artadiak, ze hemen, Leireko mendizerra apurka-apurka egiten duena da, iparraldetik datozen, hodei, esetuak, iparraldean geratzea, eta hortxe, oso prezipitazio gutxi izaten ohi da. Beheko partean ikusten da, Yesako urtegia, orain garai hontan, dakizuen bezala, udaberriaren bukaeran, udaren hasieran, bada urtegiak, ur gehien dakaten, sasoia dela. Pixkat gorago ikusten, gaur badaukagu, eguna erdi bero, haizetsu, ezetsu, eta, ikus dezakegu fijatzen bagara, hodei mota ezberdin dexente. Adibidez, hor atzekaldean ikusten dira, ekaitza ekarriko duten kumulonimbo batzuk, oso, garapen bertikala dutenak, eta goiko partean, ikusten direla holako, kumuluak bezala, oso borobila, egosten balira bezala. Pixka gorago ikusten dira, alto estratuak, zabalagoak direnak, eta, pixka goraxeago eta, hemen ene ezkerraldean, ikusten dira alto kumulo dexente. Askotan alto kumuluak, arratsaldean ditugunean, hurrengo egunean, zorua edo eguna guztia dela, esaten dituzte, bertso, esaten dute bertso zaharrek. Esperimentatu dezakegu, baina askotan, esamolde zaharrak, arrazoia izaten dute haien, pentsamentuetan eta ahoz aho, etorri dira, historian zehar. Eta konta iguzu, zer nolako harremana dago herria eta mendiarekin eta natur ingurumenarekin? Hemen harreman handia daukagu, ze berez naturaz inguratuta gaude. Badire gauza asko, ez? Batez ere mendia ezaguna da hemen Arangoiti mendia, altuena da inguru honetan, eta 1360 gertu ditu goitasunean. Eta gero urtegia da ezaguna hemen ere, eta inguru hauetan, Oibarreko harana deitzen den mendiz inguratuta gaude. Aragoi ibaiak egiten duen, haran txiki bat da, oso klima berezia da, Ebroaren antzekoa, oso ardo onak egiteko lekua, baina oso ekoizpen gutxikoa. Orduan mendi ingurua Leireko zerra deitzen dena edo mendilerroa, eta tontorra bada Arangoiti. Badago beste bat, Castellar deitzen dutena, eta gurutzeko bat dago, gurutze metaliko bat, eta bistan da Leiretik egoera oso ezaguna da hemendik igotzeko. Horren inguruan gehiago nahi baduzue? Bai, adibidez, badaude, mendi hori bezain besteko altuera dauzkaten beste mendi batzuk? Ez, ez, ez. Eta horrekin lotuta kontatuko dizuet, kontu bat. Kasedako el Trinkete elkartea, kultur elkarte batek sortu zuen orain dela hamarkada bat, holako proiektu bat, inguruan dauden mendi guztiak Berriz markatzeko holako burni ikur batekin, eta hau izango zen gure mendirik altuena zonaldean. Aipatu dizudan haran horretan, bada Oibarreko herriaren harana deitzen dena, eta bertan dauden mendi guztiak 800 metro ingurukoak dira. 800 eta 900.000 ingurukoak. Bada Peña mendia ere han bertan dago garai bateko tontor handia ez da, baina gaztelu bat zegoen, herria ere izena ematen dio Peñak, eta Xabierreko udalerriarena da. Eta horrek izango ditu 1200 inguru. Eta gero altuena, San Pedrokoa, Kasedakoa, seguro ja horretaz hitz egin dizuetela. Bai, hori da. Eta gero beste guztiak 800 metrokoak dira. Eta Kasedako hauek sortu zuten holako 8000 metroko, mendien 14 tontor horien pareko bat, 14 zortzirehunak. Eta gure Everest izango zen Arangoiti. Bitxikeri bezala. Bai. Eta bueno, Fernando, zein da zure harreman pertsonala, inguruko mendiekin, ingurumenarekin orokorrean? Bueno, ikusten duzun bezala, mendian ibilitakoa naiz, izenak ezagutzen ditut behintzat. Bai, hori bai. Herriko jende asko ibiltzen da, egunero igotzen direnak ere bizilagun badaukagu, egunero buelta osoa ematen diona, lanera joan aurretik edo lana eta gero, eta jende gaztea ere bai. Nire harremana batez ere da, mendizalea izan naiz txikitatik, mendizale elkartetan parte hartu izan dut, eta hemen herrian gaudela, kultur elkarte bateko kidea naiz, eta horien artean, kirola eta beti mendiarekin lotuta izan dugu, ez? Mendira igo izan gara ere izarrak ikusteko paregabeko leku bat da, abuztuan, izarren euria deitzen diren horietakoak ikustera joateko, eta beti, mendira, ibiltzen naiz, ahal dudala. Orduan, herritik ateratzen garenean paseoan beti mendiko ibilbidea daukagu, eta zaletasun hori betidanik izan dut. Bai, mendizale amorratua orduan. Hori da. Bueno, eta herriak azken urte hauetan zer nolako aldaketak bizi izan ditu? Bueno, biztanleen aldetik oso egonkor mantentzen da. Batez ere jende gutxi bizi gara negualdean eta orain uda garaian jende gehiago hurbiltzen zaigu. Eta hirukoiztu egin daiteke biztanleen aldetik, ez? Aldaketa handienak izan dira, hustutzea, biztanleriaren hustutzea, despoblazioa deitzen den hori. Eta gure zonaldea Pirinio eta gerokoa da hustutzen ari dena, azkarren hustutzen ari dena. Eta, bueno, hori da pixka bat pairatzen ari garena. Eta aldaketa motela da, biztanlez oso gutxi jaitsi gara, baina ingurua hori da tonika. Beti biztanlea galtzen da. Autobia egin zigutenetik Iruñarako bidean, jende asko Iruñara bizitzera joan zaigu, egunero joan etorria egingo zuelakoan lanera, baina hori ez da izan horrela, eta hutsune handia sortu digu. Klima aldetik beti eguzkia daukagu urte osoan zehar, orduan oso bisita handiko herria da. Eta jende asko pasatzen da betidanik, Xabier gaztelua ikustera edo Leire monastegia ikustera. Orduan bizia dauka herria alde horretatik, asteburutan eta uda aldean. Claro, oso ondo. Bai. Eta orduan, honen harira, lagun bat bisitan etorriko balitz, ze leku erakutsiko zeniezkioke hemen herrian eta inguruetan? Bueno, hemen herrian bi eliza ditugu. Eliza berriena, bitxikeri badauka, Jakako elizaren parekoa eta modukoa egina dagoela, eta eliza zaharrak baditu, berpizkunde eta erdi aro bukaera aldeko margo batzuk. Itxita egoten da, baina bisita irekita egoten da udan. Eta hori erakutsiko nieke, hemendik herritik zerbait egin, bi jatetxe ostatu ditugu, gero Xabierren ere badira ostatuak, bi ere bai, eta eramango nituzke, gaztelua ikustera, oso, bueno, Nafarroako erreferentzi historikoa bada, eta, interesgarria historia komentatzeko beraiekin, eta Leire monastegia ere bai, lotura handia izan duelako historiarekin. Eta mendira ere, ez da? Bai, bai, noski, eta gero, arratsalderako utziko genituzke bisita horiek, eta goizean Arangoiti igoko genuke, Aran guztia goitik ikusteko oso iparran ikusten dira ja, Auñamendiak, Pirinioak, eta hegoaldera, Moncayo aldea ikusten da, eta mendebaldera ikusiko genuke Joar eta Kodes aldea, eta Aralarreko tontor batzuk igual, eta ekialdean, Peña Oroel eta San Juan de la Peña monastegiaren mendia ere bai. Osea, bisita entretenigarria, ez da? Bai, bai, bai. Naturarekin harremana daukala, eta gero gustoko badu bisitaria arraunean ibiltzea edo pirauan, ibaia edo urtegia daukagu ere bai. Bai. Beno, lagunok, egin dugu gure deskantso txikia eta hemendik gure bueltako bidea ibilbide berdina egingo dugu. 4,2 kilometro, baina oraingoan dena aldapan behera. Atera baino lehen, lehen esan dizuen bezala, hemen Arbainungo arroia daukagu, baina ez bakarrik hori. Hemendik ere Izaga mendia ikusteko aukera dago, nahiz eta lainotuta egon orain. Bai, hemen justo Arangoiti mendiaren azpian Ilunberri egongo zen, bai? Ilunberritik ere Arangoiti mendia igotzeko aukera dago. Baina ez bakarrik hori, Usunetik ere kilometro vertikal bat dago, 3-4 kilometrotarakoa gutxi gora behera. Beno, lainoa gero eta gehiago sartzen dabil. Gure bueltako bidea berehala hasiko gara egiten, bai? Bagoaz. Beno, lagunok, iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, Arangoiti mendia igo dugu. Hemendik, Leireko monastegitik hasi dugu gure ibilbidea. Hasiera batean, GR marka jarraitzen ditugu. Eta gero, bidegurutze txiki batera helduko gara. Bertan, Kastelar eta Arangoiti bideak banatzen dituen bidegurutzea. Hortik, itoa jarraituko ditugu. Eta poliki-poliki, maldan gora, lepo batera iritsiko gara. Bertatik, lepo horretatik Arangoiti mendira 2 kilometro ditugu gutxi gora behera, baina malda askoz ere baxuagoa da. Gainera, bide horretan leku tekniko bat dago, harri tarte txiki batzuk dituzue, baina metro batzuko gauza bat da, ez da oso luzea. Beno, guztira 8,5 kilometro izan dira, 654 metroko desnibel positiboarekin. Lehen esan bezala, Leireko mendizarran gaude, Arangoiti da tontor nagusiena, baina Kastelar ere badugu. Bertatik, Yesako urtegia ikusteko, oso paraje polita daude. Baita Izaga edo bestaldeko mendi inguruak ere bai. Gaurkoan ez dugu aukera izan Pirinioak ikusteko, baina Pirinioak ere ikusi daitezke. Bukatzeko, Arangoiti mendira igotzeko beste ibilbideak daudela ere aipatu nahi ditut. Ilunbertik igo daiteke, Usunetik, Biguezaletik edo hemendik, Leireko monastegitik. Gogoratu ere bai, Ilunberrin Leire Trail egiten dela eta bertako ibilbidea hori Leireko mendilerro osotik joaten dela eta oso oso ibilbide edo trail polita dela. Beno, lagunok, beste batean ikusiko dugu elkar. Arangoitiko natura pixkat behatzen, eta hemen maldan gora egiten dugun bitartean, altuera dexenteko landare hauekin topo egin dugu. Hauek haien izena Dipsacus da, bada Compositae familiako espeziea, eta fijatzen bazarete, ia-ia Nafarroa guztian ateratzen den landarea da, eta askotan moztu egiten ditugu. Beti hau terreno baldio bezala edo ez dugula pixkat duen garrantzirik ematen, ze landare honetatik, espezie honetatik, animalia desente, hegazti desente eta intsektu asko elikatzen dira. Askotan hemen goiko partean dituzten pilano hauek, hemen hazia daude eta haizea dela medio, Hegazti egiten dute eta beste leku batetan ugaldu egingo dira eta hazi horiek lurreratuko diren momentuan, ez? Pixkat euriaren ondoren. Askotan, hirietan ere holakoak ateratzen dira, landare hauek, baitu ia 2 metroko altuera duten landarea dire, egiten duen haizearekin entzuten zaie, pixkat ahoskatzen dutela, ez? Buru baten ere bestearen kontra egiten dutela. Askotan, lehen erabiltzen zen, fringilidoak, arnabak, txorruak, txonta, txirriskilak harrapatzeko lekua ziren. Orain dakizuten bezala babesturik daude eta ezin dira, eta ja ez dute baimenarik ematen, txoritxo horiek hartzeko, baina landare hauek, jarraitzen dute, espezie horiek elikatzen, ez? Askotan gure hirietan, gure edarretan, gure herrietan, beti zonalde berdeak horrela, bakarrik belarrakin, dela, berdegune horrekin, ikusten ditugu, eta jendeak esaten du, beitu ze zaindua dagoen edo beitu ze berdetasuna duen, ez? Azkenean guk hemen, gure, urtaro idorra, uda da, udara da, eta, normala da, garai horretan belarrak, horitzea, eta ez du pena merezi udarako hainbeste ura, pixkat, landare, hiriko landareak ureztatzea, ez? Askotan ez dakit hori edertasuna den, berdetasun hori edertasuna den, edo pixkat kontutan hartu behar dugu eta pentsatu, eta pixkat jasangarritasunean ere pentsatu, ze landare hauek bizi dira, naturak ematen dioten urarekin, eta, badaude, borobil guztia edo ekosistemaren, barne, eta, hegaztiek badakite orain adibidez haien txoritxoak daudela, txituak, hegan egiten hasten ari direla, helduak etortzen dira eta leku hauetara eramaten dituzte txoritxo horiek, landare hauetaz elika daitezen, ez? Agian reflexionatu beharko genuke eta pentsatzea ea ez den bidezkoa, gure hirietan holako, landare hauek ez direla, berdegune moztu horiek baino ederragoak. Nik galdera botatzen dut eta nik uste, naturarekin bat egitea, badagola garaia agian 21. mendean, pixkat, edertasunaren, reflexioa eta jasangarritasunaren, inguruko, pixkat pentsatzea eta guztion artean, adostea ea, bai, garapen, jasangarri horretan, bat egiten dugun denen artean. Arangoitiko, mendi magaletan, beheko zatian, bi ibai inguratzen dute mendia. Alde batetik Aragoi ibaia eta bestaldetik, Irati. Elkartzen dira, pixkat berexeago, eta, oso eremu politak, ikusteko aukera izango dugu. Hementxe, ibaiaren erdialdean ja baditugu ibai baso, nahiko garatuak, eta behar bada, Nafarroan aurki ditzakegun lekurik politenetarikoa. Oso makal handiak eta, pixkat ibai nahiko, basatiak eta, ur urdinekoak. Animatzen zaituztegu hona etortzen eta, Arangoitiko, mendiaren inguruetatik disfrutatzen. Eta, honeraino gaurko saioa. Espero dugu disfrutatu izana eta, hurrengo saio batera arte. Mila esker eta agur!. Eta bueno, bukatzeko kontatuko diguzu bitxikeriren bat? Bueno, hemen herrian berez, kontatu dizuedan gauzetatik aparte hola, mendia, natura eta ditugun gauzak ezer gutxi gehiago daukagu, agian Leireko monastegiarekin lotutako San Birila historiarena, ez? Monje bat bertatik abiatu zen, mendian ibili zen irakurrean eta egonean, eta bueltan, pues, 300 urte pasa zirela, eta holako leyenda bat daukagu, ez ezaguna zen bertan zeudenentzako, ze 300 urte eta gero ez zuten ezagutzen, artxiboa begiratuz jakin zuten bera zela, eta Birila izenekoa zela, San Birila jarri zioten, eta iturritxo bat dago monastegitik ibilbide oso polita ere, bisitan egin nahi duenarentzat, 700 bat metrokoa edo ibilbide batean. Dena itzalpean eta oso atsegina udan egiteko adibidez. Orduan bitxikeri eta mendiari lotuta nik uste dut hori erlazio politena izan daitekela. Bale, bai, joango gara gero bisitan seguro. Bai, hor aukera daukazue, eguraldi oso ona daukazue, beti hemen eguzkia eta giro ona. Ipar haizea askotan eta horri esker beti eguzkia bisitan daukagu. Bueno, ba oso ondo, eskerrik asko Fernando. Bai, zuei bisitagatik. Bai, egongo gara beste behin berriro. Nahi duzuen arte. Bueno. Bueno, eskerrik asko zuei. Bueno, Eza bisitatu ondoren ezin ginen etxera joan, Leireko monasterioa ikusi gabe, hemen atzean daukaguna. Ustez 1000 urte inguru ditu eraikinak eta noizkoa den ez jakin arren, badaude idatzi batzuk baieztatzen dutela 9. mendean jada eraikina existitzen zela. Bueno, hemen atzean ikusten duzue Ezako urtegia, Pirinioen itsasoa bezala izendatzen da, mendilerroaren hasieran kokatzen baita, eta gu jada lana bukatu dugula eta bero honekin bagoaz orain bainutxo bat hartzera. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.